Simulatzaileetan oinarrizko gaitasunak lortu eta gero, hiru soldadura prozesuetan, TIG, semiautomatika eta elektrodarekin, honea tailerra jaitsiko gainake soldadura kabinetara. Eta hemen, jorratuko ditugu ariketa berdinak, o antzekoak, baina ja kabinetan eta gaitasun horiek sakontzeko intentzioarekin. Mota honetako probetak egin beharko dituzue. Hau adibidez, TIG-arekin eginda dago, topera ditzaio. Eta horrelako liburuan ariketa desberdina daude. Eta hauetako batzuk behintzat planteatuko dizkizuet, eta hemen tailerrean soldadura kabinetan egin beharko dituzue. Eta ondo daudela konsideratzen ditudanean jasoko ditut gero ebaluatu ahal izateko. Horrela egingo genuke behintzat kabinetan hiru prozesu desberdin, TIG-a, semiautomatika eta elektrodoa.